ongi etorriak saio berri batera, gaur ekainak 25, asteartea, elkarrizketa bakarra izango dugu. Irailaren 27, 28 eta 29an, Danspiren aika dantza tradizionalen topaketa ospatuko da Isaban. Eta horren inguruan hitz egiteko, aiko taldeko kidea den Sabino Bikandirekin egongo gara hizketan. Baina honekin hasi baino lehen ikus dezagun gure betiko edukia. Guazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1937an, Lauaxeta fusilatu zuten frankistek. Urte batzuk geroago, 1968an, hortzadarraren bandera lehen aldiz erabili zuten LGTB kolektiboaren simbolo gisa. Egun berean baina, 1982an, Iruñeko LGTBI arrotasunaren nazioarteko eguneko lehen manifestazioa egin zuten. Eta bukatzeko, 1980an, Irunberriko Arroilan, Guardia Zibilak bi etakide exekutatu eta beste bat larri zauritu zuen, froga nagusien arabera. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko gobernuak sexu eta genero aniztasunaren balio aldarrikatu dute LGTBI arrotasunaren nazioarteko eguna dela eta. Erretiratuek eta pensiodunek 1.080 euroko gutxieneko pensioa lortzeko akordioak betetzeko eskatu dute. San Ferminetan eta auzoetako jaietan eraso sexisten aurrean laguntzeko zerbitzuan parte hartu duten 50 langile ingururi omenaldi egin die Iruñeko udalak. Foruzainkoaren salaketa bulego virtualean 386 salaketa jaso dituzte 2024ko lehen erdialdean, 2023ko denboraldi berean baino 136 gehiago. Nafarroko gobernuak trakasa globalen bidez aire kalitatearen Europako indizearen aplikazio berritu du Europan denbora errealeko mapa bakar batekin. Dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, aho batezko kritikak Ayusok Nafarroako historiari buruz duen ez jakintasunagatik. Haserre alderdi guztietan, PP-en izan ezik, Nafarroa inoiz ez dela nazio bat izan esateagatik. 700 urtez erresuma izan zela gogorarazten diote Madrilgo presidenteari. Duela lau urte, parlamentuak kargu hartu zion Nafarroako nortasuna paletatzat jotzeagatik. Argazki nagusian, Antonio Orok lakalbari eman nahi dion morroa bota du, leize horrien eskuinaldean dagoen objektua. Titularrean, lakalba bizirik dirau. Antzinako joko hau berreskuratu nahi du paternainek. Goiko berrian, 30.000 funtzionario inguruen soldata 2% igoko da. Eurokopa 2024 atalean, alde batetik, Espainiak Merinorekin Albaniari irabazi dio. Beste alde batetik, Italiak bat-bat berdindu du Budimirren Kroaziaren aurka, 88. Minutuan. Hauen beheko berrietan, batetik, Nafarroako hiru etxeetatik bat pertsona bakarrekoa izango da 2029. Bestetik, Navarra Biomedeko zuzendari Maite Mendiorozek dimisioa eman du arrazoi pertsonalak direla eta. Jarraian, Sarasate pasalekoa berritzeko 14 proiektu jaso ditu Iruñeko udalak. Gainera, Ezker Hegaleko Abel Bretones izango da osasunaren lehen fitxaketa. Bukatzeko, Manuel Iribarrenek 50 urtez tiradera batean gordetako eleberri argitaratu gabea berreskuratu dute. Diario de Navarraren titular nagusian, erretiratzen diren Nafarren 40% ez dira oraindik 65 urtera iristen. Argazki nagusian, Mikel Merino dugu, atzo titular izan zena Albaniaren aurka. Titularrean, Espainiako plenoa. Selekzioak lehen fase perfektua osatzen du aurkako golik jaso gabe. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Ayusori kritikak Nafarroako historia ukatzeagatik.
Beste alde batetik, Ana Torrente, duela 40 urte Iruñean etak hildako poliziaren alabaren hitzetan, nola hil zuten oraindik ez dakigu. Goiko berrietan, batetik, Adsisek etxerik gabeko pertsonei lagunduko die Iruñean. Bestetik, Barazkiz egindako soinekoa. Azkenik, bere etonez osasunarekin fitxatzeko zorian. Gararen titular nagusian, Save the Childrenek aurren hilerri gisa definitzen du Gaza. Gobernuz kanpoko erakundearen arabera atxilotuen hondakinen artean harrapatuta edo hobietan lurperatuta 21.000 adingabe inguru desagertuta daude. Argazki nagusian, omenaldia Francisco Javier Núñezi, poliziaren biktima. Bilboko Justizia Jauregiaren aurrean jarritako plaka batek Francisco Javier Núñez Fernández gogorarazten du atzotik, 1977ko maiatzaren 30ean poliziaren indarkeriaren ondorioz hil zen 38 urteko matematika irakaslea. Eskuineko berrietan, alde batetik, Pradaleseko gobernua karguaz jabetu da eta zipriztinak ditu. Beste alde batetik, Ibai Azparrenen erreportaia dugu. Ez zentsurarik, ez kontrolik Santzezen planean, izenburupean. Amaitzeko artefaktua atalean, Susana Arregi eta Jon Lizarralde 34 urteko itzala. 1980ko ekainaren 25ta, Irunberriko arroian, etako hiru kideren eta guardia zibilen arteko tiroketa. Jon Lizarralde andoaindarra eta Susana Arregi oñatiarra tiroz hilik agertu ziren biharamunean. Bertso ofizialaren itzalak laster geratu ziren agerian. Berriaren titular nagusian, lehendakaritzak hartuko du berriro Jaurlaritzako berdintasun politiken ardura. Pradalesek zuzendu egin du Urkulluk azken agintaldian. Sailburuek gaur egingo dute karguen zina, eginiko aldaketa eta besteak beste Emakunde lehendakariaren aterkipera itzuliko da. Ajuria enean eta lehen gobernu bilera egingo dute gero. Argazki nagusian, jende multzo bat zubia zeharkatzen. Titularrean, zahartze etengabeko joera. Espainiako Estatistika Institutoaren arabera, Hego Euskal Herriko biztanleriaren 128ik 65 urtetik gora izango ditu 2029an. Eta 30 urte edo gutxiagoak berriz 127 izango dira. Eskuineko berrietan, alde batetik, bat formulan beti izan dira izen eta gizonezko ingelesak edo italiarrak. Hori aldatzen ari da. Beste alde batetik, Clarisa Navas zinemagile argentinarrak jaso du zinegoak en ohorezko saria. Jarraian, Hondarribi Biko eta Irungo udalei implizituki dei egiten die jai parekideen gidak. Beheko berrietan, batetik, Libanon erasoaldirik ez egiteko ohartarazi diote AEBek Israeli. Bestetik, legezko bikoteak. Ezkontza izateko bikotea, lokturarik ez arautzea, aldea dago legearen aurrean. Jarraian, Pascal Jakou, bezkoitzeko uzalpegaiaren hitzetan, hitzarmen bat landuko dugu. Luze begira ikastolak segurtasuna izan dezan hor segitzen ahalko duela. Eta bukatzeko goiko berrian, Frantziako estatuak agindua die Ukrainako 10 errefuxiatu familiari Angeluko eguzkiaren etxea uzteko hilaren 30erako. Euskal Herriar irratiaren titular nagusian, anistasunean arro da Nafarroako gobernuak LGTBI+ arrotasunaren nazioarteko egunerako antolatu duen kanpainaren leloa. Nafarroan aurrera pausoak ematen ari diren arren, erne egoten jarraitu behar dugu eta aldarrikatzaileak izaten jarraitu behar dugu, eskubideetan aurrera eginez. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Lohizuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 parzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta guztuan aurrendako animazio ere badago.
erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur asteartea, uda giroa gailenduko da eta temperatura desente igoko da. Goizean goiz barnealdean lainoguneak sortuko dira, baina berehala desegin eta eguzkitsu geratuko da eta haizeak hegotik joko du suabe. Temperatura maksimoak barnealdeko leku askotan 30 gradu ingurukoak izango dira. Arratsaldeko lehen orduetan brisa altxatuko du kostaldean eta ondoren arratsaldeak aurrera egin ahala barnealdean ere iparraldera egingo du haizeak. Iluntzerako bero hodeiak agertuko dira eta egunaren amaieran zaparrada trumoitsuren bat bota dezake, batez ere mendebaldean. Asteazkenean temperaturak aurreko eguneko maila berdintsuan baina zeruan hodei gehiago. Egun sentiko behelainoen ostean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira, baina hala ere giroa argia izango da. Temperatura maksimoak 30 gradu ingurukoak izango dira barnealdeko leku askotan. Arratsaldean zehar, kostaldetik hasita haizeak iparraldera egingo du eta hodeiak ugarituz joango dira, batez ere bero hodeiak. Hala, gaualdean trumoi zaparradak batzuk bota ditzake lurraldean sakabanatuta eta lekuren batean zaparrada mardulen bat bota dezake. Kaixo, esan bezala gaur Sabin Bikanderekin egongo gara, Aikako taldeko kidea dena. Eta honek, Dans Pirenaika, dantza tradizionalen topaketaren inguruan hitz egitera dator. Kaixo, zer moduz? Ongi, posik, eguzkiare biziri dagoela oraindik eta posik gaude. Eta, bueno, azaldu ezakezu zer den Dans Pirenaika? Ba, aspaldiko proiektu bat da, hor nonbait dantza gogoko dugunok, mendia ere gogoko dugulako, eta beste alderdi batetik mendia gaur egun uste dugu ba, sarritan horrelako baratu egiten gaituzela mendiak, ez? Eta leno, eta gure gurasoentzat eta ba, mendia zen Aranbien bitarteko bideri laburren. Eta sarritan ere dantzagunea izaten zen, bai? Herri ezberdinetakoak sarritan menditun turretan elkartzen ginen dantzan egiteko, erromeriak egiteko eta elkarre ezagutzeko, harremanak aberasteko, odola ere aberasteko pixka bate ba sarritan odol berritzeko, ezta? Badauka horrek genetika alderditik eta antropologian ere badauka bere garrantzia eta ba, sarritan proiektuak hitz batekin hasten dira, ez? Eta okurritu zitzaigun mendizaleak gara, anaitasuna taldeak aspaldi Transpirenaika horrelako mendiko txango luze hori antolatzen zuen eta okurritu zitzaigun Danspirenaika egitea dantzan Pirineoak zeharkatzen, ez? Eta gure lehendabiziko proiektua bazen hori Cap de Creusen, Katalunian hasi eta Hondarribira arte ba, dantzan egitearen, ez? Eta bitartean, bertakoekin harremana izan, erromeriak egin, horako paraje zoragarrietan, dantzan ikasi, dantzan irakatsi eta guzti hori. Baina konturatu ginen hortarako denpora asko behar zela, eta orduan, ez dakit, inoiz egingo dugun, ametsa hor daukagu, ez dakit, eta guztiak, jubilatzen garenean edo, hartarako dugun hilabete hori egiteko, eta bitartean, ba, Danspirenaika egiten ari gara, ba, zatika, pusketak, ez da? Eta horrela hainbat tokitan egon gara, jakan Aragüez del Puerto, etxon egon gora orain ere, eta urrengoko gure tokia datorrenei irailerako ba, erronkari dago zizabat, ez? Eta helburua, ba, dantza partekatzea, eta disfrutatzea dantzan, eta dantza herrikoitzea ere bai, ez? Oholtzetatik at, herrian, plazan, guztiendako dantza zabaltzea. Hori da izan daiteke pixka bat horrelako, badore gauzatxo gehiago bidea, baina hori da pixka bat Danspirenaikaren gure sedea, ez? Dantza zabaltzeat, Pirineoko inguru horretan, badago kultura amankomun bat ere,
mendiak hoize elkartu egiten gaituzte, muga bat jarri ziguten hor tartean, bai? Frantzia eta Espainia arteko muga hori, baina guk hori gainditu egiten dugu dantzan, eta hori da asmoa ere bai. Eta egiten den lehenengo urtea da? Ez, badara matzagu urte batzuk, eta hoxe tokian tokiko, hasi ginen jakan, areatzan ere egon ginen, aspaldi, gero hoxe, Pir festivalarekin ere bat egin genuen iaz, eta esperientzi interesgarri izan zen, Pirrekoak hor nonbait ba, festivalaren dako egiten dituzten emanaldiak eta bat egiten dugu, kontzertu erromeriak eta gure programazioa gehiago, gurea gehiago da formazio didaktika pedagogian eta zentratua, eta ba, Pirreko esperientzia hori aurten errepikatzen dugu, etxona izango gara, eta hor gabiltza, eta gero ba, jarraitzen dugu, hoxe, izabara begira, ilusio handiarekin errokarira joaten, bai? Zu Aiko taldeko kidea zara, ez da? Eta Aiko taldeak ba, sustatzaileetako bat da, baina norekin batera sustatzen du Danspiren Aika? Ba, adegintzen gara ere, tokian tokikoekin harremanetan jartzen eta elkarlanean aritzen, ez? Ez gaitzatela ikusi horrelako paratxutien parakaista bezala, ez? Horrela kanpoti datozen horiek baizik eta beraiekin. Eta Izabako kasuan, ba, kurruzkla elkartekoekin bat egin genuen, badu harremana ere, harreman pertsonala ere, ba, Izabara aspaldi joaten garelako, eta bertako txistulari eta musikoekin, Julio Beretenz bereziki bertako txistulari eta dantzari eta ekimenen sustatzaile dena, eta kurruzkalako egin hasi ginen proiektu ni forma moten, badugu Aragoi partean ere Bieia Noikoekin ere harremana badugu, eta beraiek ere adaspiratik iratzen dute, Luis Miguel Bajen, Villanoiko azan daigun musikaria eta liderra izan daiteke, berarekin lan asko egiten dugu eta bera hortan dago, beraen bitartez Ansokoekin ere harremanetan gaude, Anson beraiek Alaka izeneko dantza berreskuratu zuten, eta beraiekin batera hori egiteko gaude, eta gero hortik aparte, ba, pixka bat ekimena errealitate bihurtzeko, ba, EITB-koak ere programa bat grabatu behar dute, eta horrek eman digu pixka bat, aurre kontuari aurre egiteko almen eman digu, eta ba, gero hortik aparte, jo, ba, hainbat dantza talde babesa dira zigutu digute, bai, Iruñako Duguna eta Oberena eta Hortzadar dantza taldeak, dantzan.eu sekola lagunak ere hor ditugu, komunikazio kontuetan eta babesle, eta Euskal Dantzaren Biltzarreko ere, ez dakit, hainbat inguruko, hainbat dantzari, dantzazalek, ba, bueno, ba, laguntzen gaituzte, eta hori gauza ederra, gauza polita. Eta zer lotzen du Aiko taldea ba, Danspiren Aikarekin? Zer da egiten duzuena zuek? Aiko taldea aspaldi sortu zen, eta bagara horrelako dantza eta musika maisu eskarmentu dunak, ja, ez gara mutiko kuadria bat, badugu gure adina, eta gure eskarmentua, gure esperientzia ere badugu, eta balkartu ginen dantza zabaltzeko, erriko iratzeko, dantza parte hartzeile bat, dantza demokratikoako bat zabaltzeko, gu sinesten dugu dantza gure hitz gabeko hizkuntza dela, bai, berba bako hizkuntza, ez? Euskara izango balitz, ba, gure mugimenduz adierazten dugun hizkuntza. Eta hori hori plazaratzea eta zabaltzea erronka bat da, bai? Ez dakit, aspaldi egin genuen bai euskarari kanpaina bat izan zen duela urte asko, eta ez dakit oraindik
biziki dirauen edo hortik norbaitek hortik tirakari den, baina gure lema izango litzateke ba, bai dantza, izta? Eta dantza elkarrekin egoteko, elkarrekin komunikatzeko, elkartzeko gune bat izatea, sozializaziorako erramienta potentenetariko izan da gure gizartean, eta gu sinesten dugu oraindik ere badagoela toki horretan. Eta hori behar dugu, eskolak ematen, dantzaldi gidatuak eta egiten, larun bat honetan urdeinera joango gara, eta zopusik gaude, eta bueno, gure helburua da, hoiz dantzaren lenguaia partekatzea, irakastea, eta dantza praktikatzeko guneak sortzea. Horretako, hori ikastaroak, mintegiak, unibertsitaterekin ere izan ditugu hitzarmenak, herri askotan alegintza gara horregoten, eskolak ematen ditugu Bilbon, Donostin, Durangon, bueno, horretan gabiltza, ere egiten dugu, ez dakigu, gero zer ernalduko dan, baina gurea ere itea, bai? Eta esan bezala, Danspirenaika ba, leku ezberdinetan egon da, eta irailean Nafarroan sartuko da, Izaban, eta ze egunetan izango da, eta ze izango da pixkat programazioa? Ba, San Miguel asteburuan, San Miguel aurten irailak, 29, irailaren 29, igandea da, eta asteburu horretan, 27, 28, 29an, ostiraletik igandera, ba horrelako, uste du, programa polit eta erakargarri egin dugu, ostiral arratsaldean hasiko gara, 7 aldera, kurritu zaigu botatik txuntxunera horrelako taller bat, txuntxunaren, Izabako txuntxunaren oinarria bada jota eta fandangoarena, antzake dantzaren egituran eta horrelako taller bat egingo dugu pixka bat gure jotaren sistematizazio proposamena landuz txuntxunera heltzeko, afala ondoan ostiralean egingo dugu horrelako mazurka klandestino bat, Afalondoko dantzalditxoa izaten da sarritan horrelako bilkuretan eta momenturik osoena, bai? Eta klandestino izaki, ba, orain dugu osoa, bai? Pekatu dena beti izaten dut zerbait bereziata. Larun bat goizean egingo ditugu gaur egun internet bidez eta sarritan moda jarri den horrelako tutorial, oie? Edo tutorial express batzuk egingo ditugu laburak, ordu erdiko tailerrak egingo ditugu, hainbat gai jorratzeko larun bat goizean zean, eguerdi partean horako karrika dantza, gu dantzapoteo deitzen dugu egingo dugu, Izabako kaletan zean, bat egingo dugu Kurruskla bertako dantza eta kultur taldearen urteko bilkurarekin, eta danak elkarrekin, kale dantza joan gara, Aiko taldekoak etorriko dira, horrekin batera gonbidatu ditugu gurekin kantatzera Tierri Bizkari eta Argi Zamezare, eta programa polita izango da, hor kaleskale ingo da, kantu kantari erarituko gara eta kantuarekin dantza. Gero Bare Baskari erriko betatolatu dugu, zera Kurruzklako egin batera, eta oso pozik gaude, elkarrekin ditugu. Eta gero, Baskalondoko dantzaldirako bertako erromeri dantzaldiak eta antolatzen dituen Fidel Zelai izango dugu, soinulari eta maizua da herria dantzan jartzen. Eta berarekin egingo dugu, horrelako mas mix bat egingo dugu, erromeri dantzaldia eta tailerra ere pixka bat, norbaitek pistaren bat behar badu demagun abanera bat edo nola dantzatu behar den hori pixka jorratuko dugu edo atea erikiko dugu eta horrela helduko gara larun bat afaiturura, afalondoan beste mazurka klandestino bat ingo dugu, biara amonean goizean ere oiako horako beste taller pare bat ingo ditugu, ansokoak etortzeko esperantza daukagu, aldameneko aranekoak, alakai izaneko bainolo dantza bat egitera, biela noikuen eskutik ere, beraiek berreskuratu zuten, eta beraiekin batera egingo dugu. Bukatze aldera igandean, guardi partean, erromeri bat egingo dugu, guretzat oso berezia, galtxeta buru,
Jon Cristianik igoien etorriko da bere taldearekin, eta Gamarteko soinulariarekin bat egingo dugu, eta Baskari horrelako demagun zelai alderriko, zelaiatean egiten da nolako Baskari bat egingo dugu, horrelako miga batzuk eta magra batzuk eta prestatuko izkibute Isabako lagunak, eta ez da faldako gazta eta ardoa eta zer, eta parranda giroa mukatuko dugu asteguna. Beraz, postiraletik eta igandeko bazkalan dut arte, entretenituak izango gara, agian programa ez dakit zabalegi da, gauzasko da den, baina bueno, guztiak badugu adina hori dosifikatzeko, eta tarteka marteka atxeden hartu behar badugu, atxeden hartzen. Eta jarduera hauek PIR jaialdiaren barruan integratzen dira, ez da? Ez. Bale, elparkatu hain borobile zehan zuta. PIR-eko ekin gaude etxoko zanpermietan daukagun da espirenaika beste asteburu batean, bai? Eta erronkariko egin dugu kurruzplako ekin batera, guk antolatu dugu programazioa, EITB-ren laguntzaz, bertako udaletxaren laguntzaz, eta batez ere, gure lagunen laguntzaz. Laguna dira oso baliapide preziatua, bai? Eta hori gure kontura egin dugun, da programazio berezia. PIR-eko ekin gaude, Sanferminetako asteburuan, Sanfermin igandez da, eta 5-6-7an etxo egongo gara PIR festivalarekin batera. Primeran, eta jarduera hauek modu irekian egongo dira edonorentzako? Izen eman behar da, ikastaroetan eta parte hartzeko, eta hori gure web orrialdean egin daiteke, aikotaldea.eus horretan, badago informazioa hori nola egin, eta guztiri, online egiten da dana, izen ematea asteburu guztirako 50 € kostatzen da, eta gero aparte, nahi duenak, Baskari Herriko iratorri, beste 26 € da Baskaria, larun batekoa, eta igandean egin behar dugun mendi Baskari hortarako, 15 € izen ematea daukagu, eta hoize gero beste ekimenak, dantzaldiak eta irekiak dira, erromeriak eta edozein bisitarik, izabar guztiak eta erronkariko lagunak eta parte hartzeko, baina eskolak ematerakoan horrela egiten dugu. Duela 20 urte bat edo jarri genuen 50 € zer hori eta hor jarraitzen dugu horrekin. Izena mota erreza da, hor internet bidez, badago ere e-maila, telefono bat arazoen bat izan ezkero, deitzeko. Eta gero kontua da, batez ere, lo egitearena bertan asteburu pasatzeko, eta hor Osanea aterpearekin itxarmen bat egin dugu, eta badugu Osanea aterpea erreserbatu dugu, eta Espirenaikan parte hartu nahi duten entzat, iretu ezaigulako oso toki txukun eta prezio egokian egiteko modukoa dela, bertan hoize afariak ere eta gozariak, eta gero gu Baskariak kanpoan egiten ditugu, eta guzti hori, eta oso prezio egokia da. Eta hortik aparte, ere, badugu gure web orrialdean informazioa izaban hainbat toki daude, txukur eta egoki lo egiteko, hotelak, hostalola, hainbat apartamentu, landaetxeak, denetari dago izaban, eta horregaitik ere, izababa, uste dugu, toki egokia dela, guztiak elkartzeko, eta dantzan, asteburu zorogarri bat pasatzeko, ikasiz eta ekinez batez ere, dantzan ekinez. Eta zergatik gonbidatuko zenuke jendea bertan parte hartzera? Batez ere, osatzeko. Eta dantza sale eta dantzari denak, hoize, dantzan disfrutatzeko. Eta orain dike, sarritan esan dugu, holako armario koreografiko horretatik atera ez den horrentzat, animatzeko, eta nolabait, zuzen bizitzeko gure dantza maizu zarratek esaten ziguna, ez? Esaten zigun, gorputzak badaki dantza, utzi egin behar zaio dantza, ez da? Dantzari ateratzen
utzi behar diogu, eta bagu horretan ba, laguntzaile izateko prest gustura egiten dugu, uste dut ondo egiten dugula, eta dantzan lehenengo urratsak eman nahi dituenak ere, lasai asko etorri daiteke, eta orokorrean, ba, beste dantzazale kuadrilla batekin elkartzeko, hortik handik eta mendik juntatuko gara bertan, guztiak normalean ondo pasatzeko gogoarekin, eta dugun honen ematekoa, eta azken batean, dantza da, ez? Gure lema bateke horre esaten du, hor kartela esaten du, ez? Gozatu eta bizi, dantzatu, ez? Bizitzea eta gozatzea, dantzatzea da guretzat, eta bueno, horregatik, uste dut, asteburuko plan polita izan ditek. Eta zer garrantzi dauka dantz Pirenaikak Pirineoetako komunitatea indartzeko? Ba, gustatuko litzaiguke, ez eraginen bat izatea, ez? Printzipioz, agian gu orain hasten ari gara, baina uste dugu sarritan kolaborazioa eta hitz egiten danean, eta sarritan ba, ekonomi, industria eta horrelako kontuetan da zebilten gara, ez da? Akitaniako, Nafarroako, Komunitate Autonomoko, Aragoikoa, besteak eta gehienetan bilkurak eta izaten dira hori, nola, trena, autopistak, zerak, industriak, ameti, beste laguntza, dauz, eta kulturari sarritan, ba, igual, ez diogu horren beste kasurik egiten, eta guri gustatuko litzaiguke, ba, hoize, kulturarekin ere aurrera egitea, ez? Eta kultur mailan harremanak sendotzen. Eta hor dihar dugu, ez? Guretzat, hoize, batez ere, mugak gainditzea, ez? Mugak gaindituz, ba, elkarrekin lanean ekitea, ez? Eta dantza bada, aman komunean dugun hizkuntza hori, ez? Gero, bakoitzak batzuk euskeraz, eta euskeraren barruan ere, bakoitzak gure euskalkietan, eta gero beste batzuk txesos, eta beste batzuk biharroko hizkuntzetan, eta beste batzuk katalanez, eta gauz asko, baina horren gaindi uste badago badugula aman komuneko kultura hau. Tresna batzu ditugu, aman komunen erabiltzen ditugunak, baditut txirula pare bat, iruzuletako flautak, txuntxunak, dantzakerak ere, askotan jauziak, dantza jauziak, ez? Sot saltuak, bai? Toki askotan egiten dira. Etxon esate baterako, orain hotxera guaz, eta Luis Miguel Bajen Villanoikoaren bitartez, ba, helaraz ezigun, aspaldi batean horako folklorizketa batek etxo bildutako mutxiko baten doinua, bai? Mutxikoak. Eta justo, trolari laren lirolaren horren asmentazan, ez? Eta kontatzen zuen nola hartzainek ere dantzan egiten zuten, eta guzti. Orduan, babadugu aman komunean hainbat kontu, eta guzti dut, behintzat gure alegin egin dugu mugak gainditzeko eta elkartzen. Eta ia bukatzeko kontatu ezakezu zer moduz joan diren egindako topaketak eta zer espero duzue geratzen direnenak? Gure esperientzia oso positiboa izan da, bai? Oso positiboa da, jendearen harreraz. Iaz esate baterako Aragoz el Puerton, laurogeita hamar bat lagun edo ikasle izena eman zuten eta kontatu ginen. Aurten ere egun lagunera edo heldu gara Etxon, eta ba, izaban ez dakitzen bat kontatuko garen, baina oso pozik gaude batez ere sortzen den giroaz, ez? Sarrita gustatzen zaigu esatea olako ikastaro bat baino edo jardun bat, gustatzen zaigu pentsatzea edo esaten dugu ba, dantzaren ba, perila, feria bat dala, bai? Ez da? Perietan edo ferietan ba, hor elkartzen gara, sal erosketak, harremanak, hartu, emon, eta horren inguruen ere beti jaiagoten da, bai Elizondon edo bai Benasken edo egiten diren ferietan, Pirineoetan egiten ditugun ferietan, elkargune bihurtzea, ez? Eta elkarrekin aurrera egiteko eta bankomuneko bideak jorratzeko, ez? Eta gu oso pozik gaude egin ditugun harremanak, eta ez dut, oinarriak jartzen ari gara, pixkanaka, dantz Pirenaikak ere, bakalako bide luze bat izan dezan.
Bueno, Sabin, ba, mil esker gurekin zegitera etortzeagatik eta Danspiren aika ba, gurekin aurkezteagatik eta ea zer moduz joaten den Pirineoetako eta Isabako topaketa. Ondo, ondo, dagoeneko, ba, gure aurkezpena baina ez du behin, eta hogei bat lagunek edo ia izena eman dute, eta badakio, ba, horrelako jenteako gozta. Beraz, hoxe, San Migueletako asteburuan erronkari nan izango gara, eta gonbidatu da zaudete, tortze da, eta ne baduzue, handik ere zerbait egitera, zuen telebistarako ere, bu, pozik, pozik kontatuko izkizu, eta partako debituko bertako historiak eta. Primera, ba, mila esker, ondo segi. Esker mila, bai. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.